Kaixo, Nerea, Kaixo. aurkezpen txiki bat, mesedez. Nerea naiz, 35 urte ditut, euskalduna naiz, Kanadan jaioa eta evangelikoa naiz. Oso ondo, eta galdera bat, besteek zer esango dutenaren beldurra, nola ikusten duzu arazoa gure gizartean? Tamalez gaur egun garrantzi handiagoa dauka duzunak eta zure aberastasunak, zure ospeak, benetan zarenak baino. Eta horrek itxurakeri batera eramaten gaitu. Besteen aurrean ez garenak izatera eta itxura hori egitera. Eta ondorioz pertsona hutsak bihurtzen gara. Ezerk ez gaitu betetzen, denetatik daukagu, baina ez gara zoriontsu. Beti besteen aurrean ia gehiago nola izango, ez? Besteen onespena behar dago. Badirudi besteek onartzen ez bagaituzte, ez dagoela balio. Horregatik baita ere, ezberdin pentsatzeak, ezberdin jokatzeak, inseguritatea sortzen digu, besteengandik baztertuak izango terean beldurrez. Arazo nahiko handia da eta nahiko eratua da hemen Euskal Herrian. Eta arazo hau alantzekoa sufritu duzu zure bizitzan? Bai, eta nire izaera asko markatu du. Lehen esan bezala, Anoetan jaioa naiz, Anoeta oso herri txikia da, eta herri txiki gehienetan bezala denok elkar ezagutzen gea, elkarren bizitzaren berri daukagu, eta herritarrei txutxumutxuak asko gustatzen zaizkie. Beti kontuan eduki behar da, jendeak zer ikusten duen, eta hori ez, zer dakien zutaz. Familian esaterako zaharrena naiz, nik ezpa gazteago bat daukat, eta gainera nire lehengusina guztiak ere gazteagoak dira. Orduan, gurasoek beti asko azpimarratu didate eredu izatearen garrantzia. Behar neska jatorra, langilea, atsegina jendearen aurrean, ez arazorik ema, jendeak ikus dezala hori egoten dakizula, ez zure eskamilarik sortzen, eta kontuztea, jendeak zer ikusten duen. Gero baita ere beti etiketatu izan du naute, arduratsu eta serio bezala. Orduan, espektatibak oso altuak ziren. Nik espektatiba horiek bete egin nahi ditut, eta orduan ere buruari exigentzi maila altua jarri izan du diot. Beti besteak kontentu utzi nahian, denen nahiak betetzeko prest, baina guztiak kontentu uztea hori ezinezko da. Eta ondorioz frustrazio asko bizi izan dut. Gero lagun artean ere bai, momentu zain asko bizi izan ditut, batez ere nerabezaroan. Nik beti esan dut nire kuadrilla atalde bat bezalakoa zela. Batek zer esaten zuen, batek zer egin nahi zuen, denak atzetik. Eta nik askotan ez duen berdin pentsatzen, beraien jokaera edo etzitzen gustatzen, baina ez duen ezer esaten, isilik geratzen nintzen, baztertua izateko beldurrez, edo eta zer erantzungo zidaten, nola ikusiko ninduten. Baina denborarekin, geroz eta inkomodoago sentitzen nintzen, lekuz kanpo, eta pixkanaka taldea utzin duen. Kuriosoa da, etxean segituan galdetu zidatela, eta lagunek zer esan behar dute, zu hor bakarrik, eta orduan, egia da, denborarekin eta esperientziekin, ja ez diote hainbesteko garrantziarik ematen bestek zer esango dutenari, baina nire izaeraren parte da. Eta zerk lagundu dizu egoera hau gainditzen, Nerea? Ikasi dut oso garrantzitsua dela norbere burua maitatzea eta onartzea. Beti bestek zer esango dutenaren menpe bat zaude, egia da, momenturen batean zure autoestima oso baixua da, zure buruarekiko konfidantza galtzen dezula. Orduan hori, ikasi beharra dago zure burua baloratzen. Eta niri asko kostatzen zait, askotan erresago ikusten ditut nire akatsak edo gauza honak, baino
hori ona izan daiteke, zure akatsak hobetzeko, baina zure alderdi negatiboak positiboa baino garrantzia handiagoa du, seguridade handia sortzen du horrek. Oso importantea da inguruan benetan maite zaituzten pertsonak izatea. Maite zaituztenak eta onartzen zaituztenak, zaren ez dela. Familia, laguna, bikotekidea, lankidea, baina horiek ere momenturen batean huts egin dezakete, nik huts egin dezakedan bezala. Zorteduna izan naiz. Zorionez, huts egingo ez didan lagun bat, aita bat aurkitu dut. Jesus ezagutu dut, Jainkoaren maitasun ezagutu dut, eta benetan maitatua sentitzen naiz eta onartua. Badakit berak ez dela hutsik egingo, ez nahuela baztertuko, eta naizen bezala maite nahuela. Eta Jainkoak bere alaba egin nau eta era honetara egin banau, zergatik egon behar dendik hori, triste edo naizen bezalakoa izan da, ez? Baloratzen jakin behar nuke, eta besteek zer esaten duten nitaz, garrantzi gutxiago izan behar nuke. Hori, Jainkoaren maitasuna izan da benetan lagundu nagoena, nire burua baloratzen. Zeberri ona. Eta Euskal Herrian zerk lagunduko liguke egoera hau gainditzen? Hemen askatasunez jokatzea zaila da. Oztopo asko daude. Prejuizioak, estereotipoak, jakintasuna, telebista zentzuten eta ikusten duguna, eta ondorioz, horrek eraman gaitu erabateko pertsonak izatera berekoiak, arroak, intoleranteak, eta oztopo horiek gainditu behar dago. Nola mentalitate irekiago batekin. Zaila da, hori Euskal Herrian zaila da. Hemen oso tradizionalak gea, ohitura, kulturak, garrantzi handia dauka. Zer ikusi dugun, zer ikasi dugun, horrek pixu handia dauka. Eta badirudi hortik kanpo dagoenak ez duela balio. Patroi bat eman digute eta hori jarraitu behar dugu. Orduan hemen ezberdin izatea eta ezberdin pentsatzea gaizki ikuste ditzakete. Eta baztertua sentitu zaitezke. Orduan, garrantzitsua da tolerante izatea eta errespetua beste emanako. Askotan gehiengoaren atzetik juten geha. Gehiengoak zer egiten duen edo guan eta ez diogu gure buruari galdetzen hori ondo dagoen edo ez dagoen nola gehiengoak egiten duen, aurrera, esaten da Euskaldunak nortasun handiko pertsonak gehala. Nortasuna bai, baina badiru denak nortasun bera daukagula. Denak berdin egin behar dugula, berdin pentsatu behar dugula, eta hortik kanpokoa arrarotzat jotzen da. Orduan, nik uste ikasi behar genukela besteak entzuten, eta guk ere ezberdin edo pentsatzen baldin badugu edo, beti ere maitasunez eta errespetuz, baina azaltzen, eta partekatzen, ez dugula zertan denak berdin pentsatu beharrik edo, oso zaila da mundu guztiak berdin pentsatzea iritzi bere izatea, eta hori partekatza aberastasuna da. Orduan, nik uste bestei aukera eman behar zaiela, norberak ere aukera gehiago izan ditzan. Bueno, eskerrik asko, Nerea.